Iruleko hasteko proiektu aukeratu behar genuen. Horretarako taldeka aurkezpenak egin behar genituen. Hori egin ondoren aurkezpenak erakutsi genituen eta bozkaketak egin genituen. Eta gehien bozkatu izan zen proiektua munduko evoluzioa izan zen. Hurrengo pausua, bakoitza bere kuadernoan idatzi behar zuen nahiak eta proposamenak. Zer jakin nahi genuen, zer dakigun eta zer nahi dugun izati azkenengo xedea. Ondoren guztia testu batean bildu genuen eta ondoren mapa kontzeptual bat egin genuen Irulekoan zehar gida bat aurkitzeko. Guzti hori egin ondoren jakin behar genuen munduko evoluzioa eta landu genituen etapa batzuk. Eta etapa horiek dira Kanbriaurrea, Paleozoikoa, Mesozoikoa eta Zenozoikoa. Eta orain informazio pizkat emango du. Kanbriaurrea, lurrazala, atmosfera eta oxigenoa sortu zen. Paleozoikoa, 300 milioi urte iraun zuen eta lehenengo landareak agertu ziren. Ondoren beste testu bat landu genuen. Testu horretan Big Bangaren teoria azaltzen zigun. Adibidez, Big Banga orain dela 15-20 mila milioi urte sortu zela. Informazio hori asko lagundu zigun maketarako eta ere bai eskema bat egin genuen. Segidan beste testu bat egin genuen. Kontinenteen jatorria zen. Lehen kontinente guztiak lotuta zeuden Pangea sortuta. Eta gero kontinentetan banatu zeuden Laurrazia eta Gondwana. Gero 6 kontinentetan banatu ziren eta geroago gehiago mugitzen joan dira orain dagoen modura. Azken xederako maketa bat egitea pentsatu genuen, baina gizaketan zentratu ginen. Talde bakoitzak, omimodo bakoitzaren informazioa kubo batean txertatu zuen. Eta gainera kubo bakoitzak omimodo horren burbuinaren tamainakoa zen. Baita ere, omimodoen altuera eta altuera eskalan jarri genituen. Adibidez, Homo sapiensak 1,8 metro inguru neurtzen dugu eta eskalan jarri genituen 18 zentimetrotan. Hau ez da Homo sapiensa, baina da estatutu bat egin dugula. Horretaz gain matematika ere asko landu dugu. Adibidez, zirkunferentzien azalera eta perimetroa kalkulatzea ikasi dugu eta baita ere kubuen volumena eta azalera. Ingelesean dinosaurien etapa desberdinak landu ditugu eta talde bakoitza labbuk bat egin dugu. Adibidez, Triasikoa, Kretazioa, Jurasikoa eta abar. Hau da labbuka. Musikako etapa desberdinak aurkezpenean egin ditugu.